Bai, orain bai. A ver, Ander, venga, Maixok! Entresaca. Entresaca. ¿Qué haces? ¿Qué haces, Javier? Ah, bueno, vale, abrazo al árbol. Eso te, da, te llena de... Perdón, yo te he perdonado. ¿Vas a tomar ahí? Vamos con coche de senda. Así de guirita. No te Javi. Zubitzen da, bitzaten jabi li gara batetik, dara bastar batetik. Ez, horrein dik ez. Baina badakazu, ibilkari berrian badakazu bloga. Baina idazten dezuna oso, oso poetik, oti. Ni guztu dira gurtzez, benetan. Bai, bai, oso poeta. Ez zu lan asko maten dira gurtzen. Zemuz! Entresaka! Entre Saca y Vera, es entre Saca y Vera. Ahí está, a ver si sí, que está su ahí. Soy un guisón.
Bai. Itz batzuk, a ber. Lehenengo hautzak ikusi ditugu iaia jausten, gero hartzaren kobazuloraino ia iritsi gera, eta azkenik paso basatian zerakatu behar izan dugu. Ez genekien egitea dituko dugu, baina bueno, azkenean hemen gaude. Ze interesgarri gafi. Ete ben, zati bat emango izute. Westernen, ete dediko westernen zatia. Arraner, zer moduzko izan da saltua, zer gaita izan aldi guzu? Minut erdi. Eta zer sentazio sentitzen da, saltua ez dauden ian? Pentsatu ditut gauza pia. Bai, bat esan dezakezu, mesedez. Bai, bat. Bat, okiru ez dagoen da. Hori ikusien dezu, ez tezu pentsatu. Itzak soberan da. Lengo batean, gauardelean, tabernan intzen, oi bezala, garakardoa, eskutartean, tegia zan, eka espertua, alako batez, tipa raro bat, zeriek.